Egunon jainkoak, egibidean ikusentzule zaituztegunok, arrezazue gure agurrik zintzoena. Urrian, misioen hilabete berezia lantzen ari gara Elizan. Gaur, domun eguna dugu eta mundu zabaleko kristau guztiekin bat etorri nahi dugu. Misioak eta misiolariak aintzat hartzen. Bataiatuak eta bidaliak. Honela dio domun eguneko goiburuak. Ondo asmatua. Kristoren ikasle eta misiolari izatea kristau guztioi dagokigulako. Nazareteko Jesusen jarraitzaileok, harengan gara zenide, misiolari eta lankide. Misiolaria ez da doktrina saltzailea, ez inoren zanpatzailea ere. Misiolariak biziera duina eta eskuzabala eskaintzen du, jainkoaren maitasunak bultzaturik. Ez dago eskutuan bestelako arrazoirik. Jesusen evangelioak bideratzen du misiolariaren bizitza. Harengandik ikasi itxaropena, poza eta maitasuna. Orain, 100 urte, aita santuak misioei buruz Maximum dokumentua idatzi zuen. Frantzisko aita santuak, haren garrantzi azpimarratu nahi izan du, hilabetez misioak biziberritzeko egokiera emanez. Misiolariak aldi batez, etxe, herri eta ohiturak utzi egiten ditu beste herrietara joateko. Misiolarien eta Elizaren barne lotura Kristo da eta otoitza dugu horren adierazpidea. Kristauen arteko karitatekintzak ere elkartasunaren lokarri bikainak sortzen ditu mundu zabalean. Beraz lagunok, gaur, eukaristia guztietan misioen aldeko diru bilketa berezia ekingo da, domun egunekoa. Gure ekarpena ere, ezoikoa izan dadila misiolarien lana bultzatzeko. Otoitzaz eta diruaz aparte, bat irabestelako ekimen posibleak adibidez. Misiolariei arreta eskaintzea, haien informazio arduraz biltzea, edo hirugarren munduan esperientzia egin duten gaztiei azalpenak emateko aukerak ematea. Baita norberaren misioekiko implikazio pertsonala birplantzea. Elizak misiolari bikainak ezagutu ditu. 25 misiolarien testigantzak zabaldu dizkigute, zein baino zein adierazgarriagoa. Xabierko Frantziskorena eta Lisiozko Teresarena besteak beste. Honaino iritzita, neuk, Antonio Maria Klareten egintza misiolaria aurkeztu nahi dizuet. 19. mendean bizi eta misiolari kareliaretiarrak edo Maria Bihotzaren Garbiaren semeak sortu zituen. 19. mendearen erdialdean, Biken, Katalunian. Handik 30 urtetara Euskal Herrira heldu ziren. Urte batzuk lehenago, Klarete Gotzainak, Zarautzen, Loiolan, Gasteizen, Lekeition eta Donostian egindako ibilaldietan oroimenona utzi zuen, bere prediku gogoangarrien bidez. Sermolari eta idazle oparua, zerurako bide zuzena eta segurua, euskaratu zioten idatzi eta berehala. Inprenta sarri erabili zuen. Misiotarako buru eskaini eta herri askotan evangelioa hotz egin zuen. Kuban hartzapezpikua zala, bere lurralde osoa bizitatu zuen behin eta berriz. Esklabuen eskubiden babesle jaioa agertu zen. Handikien jazarpena eta Eliz kontrako egiro latza gertutik ezagutu zituen. Zauritu ere izan zen. Erreginaren aitorren txulea izan arren, auzo, kartzela eta ospitaletan medikuak eta misioak emateari ekin zion. Gotzain eredugarriak aholkatu zituen. Goi mailako Eliz ikasketak antolatu zituen Eskorialen. Kanporatutako orden erlijiosuei leku berriak eskuratu zizkien. Vatikanoko lehenengo kontzilioan partaide gartzua izan zen. Erbesteratua, atzerriratuen kaperau bihurtu zen, eta atzerrian hil zen 63 urte zituela. Antonio Maria Klaretek sasoiko teologia, filosofia eta espiritualitatea ikasi zuen gogoz. Fedearen barne logika maizuki erabiliko du, kristauak ohartuago bizitezen. Haren idatzietan barrutik bizitasun posgarria dari. Elizari izaera karismatiko berri bat eman zion. Aita jainkoa, Jesusen evangelioa, Otoitza, Maria eta Eliza maite zituen.
Aita Klareten antzera deno saiatu beharko gara Jesusen egiazko ikasleak izaten. Urrutiko lurraldetan ez ezik, bertako kristau artean ere. Evangelioaren muina apal eta sakon bizitzeko dei praktikoa egin zuen. Mariaren bihotzaren gaurko seme-alabak lan interesgarriak egiteko deiturek sentitzen dira. Euskal Herrian olako misiolari paregabeak izan ditugu. Oraintze urtebete hiltzela Josu Zabaleta Telleria, Legazpiarra, Klaretiarra. Gure euskal gatazka mingarria gainditzeko egiazko misiolari nekaezina izan da. Isilean, ordu eta kilometro neurtu ezinak eman zituen adizkidetzearen alde. Ondoriorik mingarrienak sufritzen ari ziren guztiekin, salbuespenik ekin gabe. Giza eta kristau mailan, eredu txalogarria benetan. Aita ona. Jesus berpiztuak agindu zigun, zoazte eta egin herri guztiak nire ikasle. Bataioak egin gaitu zure lankide. Espiritu Santuaren doainez, emaikuzu zure evangelioaren lekuko ausartak izateko grazia. Egiguzu lagun denek ezagut dezaten, Jesu Kristoren errukia eta maitasun salbatzailea. Ikus entzuleok, misiolaren alde, eskain ditzagun gure erregu eta laguntza eta jarrai dezagun leial Kristoren egi bidean. Igander arte, ondo izan.